Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Arratsaldeon eta ongi etorri beste behin ere Euskal City saiora. Gaurkoan gurekin bi gazte izango ditugu, Irune, Mendillorritik etorria, eta Alain Atarrabiatik. Ziur nago, talde ederra osatzeko gai izango direla eta hainbat gai buruz ederki asko solastuko dutela gurekin batera. Beraz, besterik gabe ezagutu nahi aldituzu, Bagoazen haien gana. Nire izena Irune da, 25 urte ditut eta Mendillorrikoa naiz. Eta irakasle formakuntza daukat, baina oraintxe bertan ez naiz irakasle bezala aritzen. Nire izena Alain da, 30 urte eta Atarrabiako naiz, informatikaria. Kaixo. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon, nire izena Irune da, 25 urte ditut eta Mendillorrikoa naiz. Lanbidez irakaslea naiz, baina gaur egun ez nago irakasle moduan lan egiten. Eta nire denbora librean kirola egitea, medira joatea, leku naturaletara joatea gustatzen zait, eta baita ere musika entzutea. Eta zu, nor zara? Nire izena Alain da, 30 urte ditut, informatikoa naiz ofizioz, teknologia asko gustatzen zait, baina orain ere interpretazio munduan sartuta nago eta aktore formakuntzak nago egiten. Kirola igeriketa gustatzen zait eta hori naiz ni. Euskaldun zara, txikitatik ikasi dute euskaraz, eta lagunekin batez ere eta gurasoekin, amarekin, kasu honetan. Euskara batua eta ika. Bai, Iruñerrian, ni Mendillorrikoa naiz, eta Mendillorrin bai hitz egiten dutela, baina batez ere Iruñan ikuste dut baiet. Euskaldun zarra, etxean amarekin leitzarra izan da, eta gero lagunekin batzutan, eta gero lanean ere. Batez ere euskara batuan, eta batzutan lagunekin ikan hitz egiten dut. Atarrabian bai, eta Iruñerrian ere, ondoko herrietan ere posible da. Baina azkenean lagunak aurkitu behar dituzu euskaldunak izatea ere. Irune, Alain, ongi etorri, gurera zer modu dute? Ongi ez gustora. Poste naiz. Hemen utzuko dizuet, lehen atalaren inguruko, lau kartulinatxo, eta zuek altxa, eta horren inguruan hitz eginen duzu, zuen auzo eta herriaren inguruan pixka bat, euskararen erabilera dela eta, edo ea antzekotasuni daukaten zuen auzoek ala ez. Ongi da. Ni esker. Ni esker. Altzatuko nik lehenengo? Itzen zaizu? Ongi itzen zait, bai. Vale. Pues lehenengo, bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzue auzoan edo herrian? Zuk baduzu Atarrabian zure afizioa gauzatzeko aukerarik? Badago aukera, bai zen, Atarrabian beti egon dira gazten aktibitateak eta beti dago aukeraren bat aktibitate bat egiteko, kirolak edo... Abiez igeriketa esan duzula gustatzen zaizula, badago igeriketa gauzatzeko? Bai, dago Atarrabian igeriketa zentro bat, orduan algara joanara igeri egitera, aktibitateak daude ere kirolen kontuan, gero ere dago margoketa, argazkilaritza, denetik dago pixka bat Atarrabian, eta gaztelekoan ere aktibitate asko egoten dira. Mendillorrin adibidez, baita nik uste dut gure zaletasuna garatzeko aukera dugula, Cibibox badago eta bertan kultura arloko pila bat jarduera antolatzen dituzte, baita ere auzoko batzordeak baita ere pila bat gauza antolatzen dituzte, kirola egiteko leku berde pila bat daude, kiroldegiak daude, eta nik uste dut baita Mendillorrin badela gure zaletasunak garatu alden auzo bat. Ados, oraindik hartuko dut bai. A ber, euskararen erabilera, herrian, auzoan edo lagun artean. Vale. Mendillorrin, ni batez ere unibertsitateko lagunekin euskaraz hitz egiten dut, eta baita ere etxe arloan. Egia da, hala ere auzoan ez dudala euskaraz hitz egiten, baina nik uste dut badagoela aukerarik euskaraz hitz egiteko, adibidez, haurrentzako jarduerak egiten dituzte euskaraz, eta festetan baita euskarazko aktoak antolatzen dituzte, eta horrela, eta Atarrabian? Atarrabian ere dago aukera euskaraz hitz egiteko, azkenean euskalduna da herria, eta lagunekin badago aukera, baina beti dago norbait euskaraz ez dakiena, orduan beti gaztelerara bukatzen duzu.
baina beti dago aukeraren bat euskaldun batekin hitz egiteko, beti idazten edo deitzen, beti euskeraz, gero jende aurrean zaudenean hitz egin behar dugu agian gazteleraz, eta gero, herrietan, Leitzan da euskalduna osota, orduan denekin euskeraz, eta gero nire lanean ere euskeraz hitz egiten dut pila bat. Azkenean departamentu batean euskaldunak dira gehienak, eta euskerari beltzen dut bai edo bai. Oso, giba, urrengo hartuko dut? Ados. Herritarren arteko harremanak, giroa eta lagunak. Zer moduz da Atarrabian? Atarrabian nahiko girona dago, eta jendearen aurrean ere ez dago arazorik. Osea, denekin hitz egin alduzu, joaten zara kalera, agurtzen duzu norbait, eta biztaz denak ezagutzen dituzu. Eta roi ona dago, gazteen artean ere roi ona dago, eta ez dakiz gehiago kontatu horri buruz. Mendillorrin? Ongi da. Mendillorrin oso auzo gaztea da, eta batez ere oso bizitza, gazteek pila bat bizitza ematen dute auzoari, eta COVID-aren inguruan gauza arraroak entzun, zintzoak gara bertako gazteak, eta hori nik uste dut oso auzo gaztea dela, eta bertan roi ona dagoela, eta hori da kontatu dizuena. Hartuko dut azkenekoa. A ber, galdera librea, zertaz hitz egin dezakegu. Zer nahi duzu jakin Mendillorrin inguruan? Pues, a ber, zer okurritzen zaidan... Adibidez, lana, badago lan asko, Mendillorrin aukera... Lan egiteko aukerak Mendillorrin? Bueno, nire arloan, adibidez, irakasle naizela, badaude lau eskola Mendillorrin, berez nire arloan bai dagoela lana edozein, lau eskolatako edozein lan egin aldu dalako, baina beste arloetan, adibidez, komertxoak daude eta dendak daude, baina nik ez dut ikusten, beti badaude komertxo txikiak eta beti da jabe berdinetakoak, berez hor ez dut lan asko ikusten, baina hazkuntza arloan gutxienez bai. Eta Atarrabiaren inguruan, zer da aldatuko zenuken Atarrabiaren inguruan? Eske Atarrabia lehen esan dudan bezala, nahiko ongi dago, euskara asko bultzatzen da, beti dago Atarrabiako eguna, hango festak ere nahiko euskara erabiltzen da, euskararen kontuan oso ongi dago, eta beste arloetan lan kontua ere, adibidez egoten garen hitz egiten, lana badago, baina denda txikiak ez daude ez da ere denda asko, eta denda txikiak egin behar dira gehiago bultzatu. Azken finean jende guztia joaten gara merkatuan dira, txikietara joan ordez, eta hor nabaritzen da. Lana ez dago oso ongi, baina nik uste dut mundu mailan orain koronavirusaren kontuarekin lana okertu dela pila bat. Eta orain beharrezkoago dela komertzio txikia bultzatzea, bestela pikutara doaz asko. Famaturen bat horrela ez, baina adibidez nire haurrezkuntzako irakaslea pilo bat binesten dut eta bera sortu zidan euskaraz ikasteko gogoa eta erabiltzeko gogoa. Biak guztoko ditut, baina batez ere Mendia bai. Bueno, gitarra eta ukelelea hasi nintzen jotzen, ez nahiz profesional, baina jotzen dut pizka bat, eta taldeak, Zetak, ETS, Berritxarrak, normalak, kirole egitea. Ondartza du da gabe. Batez ere entzuten dut, euskal musika asko entzuten dut, eta Esian, Bendeta, eska mundua gustatzen zait asko, eta gero Berritxarrak ere, Gatibu eta horrelako abeslariak. Ez dut instrumentirik jotzen ez. Irakurtze zait gustatzen eta kirola, igerik eta gustatzen zait, orduan kirola esan daiteke. Atarrabia eta Mendillorri, uste duzue hitz egin duzuenagatik antzekoak direla edo ze ondori ateratzen zuen? Bai, gazte giroa nahiko antzekoak, gainera hurbil daude, así que ezberdintasun asko ez daude. Nik uste dut antzeko direla, zen azkenean oso ondoan daude Iruñerrian, orduan Iruñerriko herri guztiak antzekoak dira. Hori da. Hauek behintzat, Bai. Begira, orain pixka bat hiru gai sakon utziko dizkizueten mahai gainean, zuek hautatu bat, eta horren inguruan, irakurri eta berehala bote prontoan okurritzen zaizuena, edo ze iradokitzen dizuen besterik gabe gai horren inguruan, edo pertsonalki zehar eman duzen horren inguruan, nahi behar duzu kontatu? Ongi da, mila esker. Mila esker. Sortea aterakuzu zuzuk edo nik? Berdin zain, nahi duzu ateratzen dut nik? A ber, tokatu zaiguna da artea prekarietate sorkuntza. Bale. Artea, zer da zuretzako artea edo zer ulertzen zuzuk artea bezala? Arte izan daiteke margoketa, izan daiteke zinema aktore mundua, izan daiteke
abeslariak ere, Musika mundua, musika ezta? mundua. Orduan nahi baduzu hortaz hitz egin dezakegu pixka Vale, bat. ongi da. Adibidez, zu arteren batean, arte arloaren bat jorratzen duzu? Bai, lehen esan dudan bezala, aktore formakuntzak egiten nabil, eta horren buruan, pues, prekarietate sorkuntzaren munduan, pues, bai esan daiteke azkenean komplikatua dela, zen azkenean pila bat aktore dago ikasten, eta proiektu asko ez dira ateratzen estatu mailan, eta zaila da hortaz bizitzea. Orduan, paper txikiren bat aurkitzea posibilal da, baina profilak ere egon behar dira, zen meagoak direnak, edo altuagoak direnak, edo daukatena pues, pertsonalitate bat eskatzen dute hori kastinetan, eta zailagoa da beste munduko gauza bak aurkitzea. Bai. Osa, zuk uste duzu, zaila dela... Zaila da mundu hori, bai, azkenean mundu hori oso zaila da. Nik uste dut dena, zen abeslariak ere oso ona izan behar duzu kontzertu asko izateko, margotzeko ere izan behar duzu, pentsatu behar duzu asko zer margotu, zen azkenean helburua da beste pertsonei iristea. Eta orduan pentsatu behar dituzu gauza asko buruan. Bai, hori, osa, nik asko ezakit mundu honen inguruan, baina nik uste, arraizu duzula esan duzun guztiarekin, eta azken finean zerbaitetan destakatu behar duzula mundu honetan utxune egiteko. Eta hori, galdu nahi nizun, zein uste duzu dela, zure, zu aktore bezala zarela, zure arlorik gogokoena aktore bezala lan egiteko. Arloa esan nahi duzu, zen motako, interpretatzeko zen mota, adibidez, laburmetraiak gustatzen zaizkit pila bat, iragarkiren batean ere gustatuko litzaidake zerbait egitea, eta gero telesail eta pelikuletan baldin badago aukera zerbait egiteko, baita ere azkenean interpretazio mundua dena da, audiovisuala denez, ikusentzunezkoa guztia berdina da. Eta musikaren inguruan baita ere arte arlo bat dela, zein da entzuten dituzun taldea? Lehentzun dut, Vendetta eta horrela, zein da zure talderiko gogoena? Pues azkenean eska gehienak, Esian, Vendetta, Entol Sarmiento, talde hauek dira gehien entzuten ditudanak, eta gero aparte baita ere Gatibu, Berritxarrak, Enzazpi... Gusto musikal antzeko ditugu. Euskeraz asko entzuten dut. Zuk ere antzeko taldea? Bai, nik Enzazpi zetak, azken finean uste dut bere soinua dela ezberdina, eta euskal munduan ez dela inoiz horrelako zerbait entzun. Eta, zetak pilo bat hori da Vendettaren taldetik atera den Peioren abeslari bakarlarian, ez? Hori, eta gaina bere kontzertuak dira oso ezberdina, jokatzen dute pilo bat argiarekin, eszenografiarekin, ahotsarekin, gorputzarekin baita ere, eta asko gustatzen zait bai. Osea, kontzertura batean egon zara... Bai, hori egon nintzen bere lehenengo kontzertuan, egin zuten oso gauza ezberdina, entzun genuen diska osoa aurikular batzuenetik, bertxetatik, eta orduan zuk adibidez, kentzen zuen nituen aurikularrak, eta entzuten zenuen jende guztia kapelan abesten. Horren zen oso divertigarria bezala eta gainera... Kuriosoa baita ere, ez da inoiz horrelakorik egon... Hori da, gainera abeslariak Peio kasunetan azaltzen zuen zergatik abesti bakoitz egiten zen horrela, eta horren zen oso esperientzia ezberdina, eta asko gustatzen ziren bai. Eta beste arlo batzuetan, artearen buruan, zinema adibidez gustatzen zaizu eta telesailak ze gustuak dituzu? Zinema gustatzen zaizu, baina nahiago dut pelikulak etxean ikustea, zineman baino. Eta batez ere humorezko pelikulak eta baita ere beldurrezkoak. Eta zuk, zer genero gustoko dituzu? Ni gehien gustatzen zaidana da thrillerra, misterioko gauza, poliziakoak eta horrelakoak, baita ere humorezkoak. Eta pelikula gustatzen zaizkit, baina nahiago ditu telesailak eta telesailak gehienak, Espaini mailan emititzen diren telesail guztiak, iaia guztiak ikusten ditut. Misterioa baita ere edo zein... Bai, denetik, misteriokoa gehiena gustatzen zaizkit, baina thrillera eta estatu mailan egiten diren gehienak azkenean. Ongi da, atratu beste txartel bat? Bai, ongi dago, hartu beste bat. Arrazakeria. Bale? A ber. Zer uste duzu arrazakeriaren inguruan? Badago arrazakeria asko gure inguruan, ez? Nik uste dut azken aldian gutxiago dagoela. Beti egon da, lehen egoten zen gehiago, nik uste dut momentu honetan gauzak aldatzen dabilela, arlo guztietan, eta nik uste dut ez dagoela inbeste arrazakeria. Hori da nire iritzia behintzat.
Osea, nik ere hori uste dut, eta azkenean hori gustatuko litzaiake, gero ez da arrazakeria gutxiago egotea, baina bai, uste dut zenbait kolektiboetan beti tabu, bueno, aurre iritzi horiek beti badaudela. Beti egon behar da aurre iritzi bat, pertsona bat etortzen denean beste estatu batetik etortzen denean, azkenean beti egon behar da beraren kontrako zerbait edo prioritate bat ematen zaiola eta horrelako gauzak. Beti pentsatu izan da horrelakoa, baina nire ustez azkenean denok dauzkagu eskubide berdinak eta denok daukagu aukera hemen egoteko. Eta hemen bizitzeko, eta hemen lan egiteko, eta hemen... Bai, berdintasuna dugula azkenean. Baina askotan gizartean bai daudela, nahiz eta ongi pintatu dena bai dagoela arrazakeria nik uste dut. Eta azten betarlotan argi dago. Bidatzea pilo bat gustatzen dut, eta gustatzen zait barkatu, eta ni azken bidaia Andaluzian izan da, joan den astelean bueltatu nintzera bertatik. Gustatzen zait, baina aurten koronabiruaren kontuarekin ez dut asko bidaiatu, baina, azkenean gustatzen zait eta landak asko gustatzen zaizkit eta horrela. Bueno, bikote, gai batez bi ateratzera animatu zarete. Bai, gustu daude. Hori da. Gainale oso ona. Hori da. Banik hemen utziko izkizuet mai gainean beste hainbat gai. Ados. Eta hemendik nahi baduzu pare bat aukeratu edo batekin luzatzen bazarete. Gai hauek ez dira hain orokorrak, espezifikoagoak edo konkretoak dira, beraz, horixe? Bale. Aurrera, aukeratu nahi duzuna? Nik uste sare sozialak eta harreman pertsonalak. Bale. Zer harreman duten horien artean? Osea, nik uste dut gaur egun sare sozialak oso presente daudela gure gizartean, eta askotan gure harreman sozialak, osea, harreman pertsonalak handik ateratzen direla edo batez ere horren inguruan biratzen dutela. Eta hori, zer uste duzuzuk horren inguruan? Nik uste du berdina zen azkenean gaur egun nola inbeste jende ezagutzen dugun eta beti ezagutzen dugun jende berria, kurtso bat, bestea, beti ezagutzen duzu jende berria, orduan denekin kontaktuan egoteko modu bakarra, sare sozialak dira, WhatsAppa, Facebooka, Instagram bidez, zen azkenean pertsonan egotea aukera dago, baina azkenean pila bat aktibitate dituzu egunean zehar, ezinezkoa dela denekin egotea, orduan sare sozialekin aukera hori daukazu pertsona batekin egoteko momentuan eta instantaneo. Asko erabiltzen dituzu sare sozialak? Bai, nahiko txo, zen azkenean gainera lan egiten dut informatika munduan eta beti gustatu izan zaizkit sare sozialak, Facebook, WhatsApp eta horrelako gauzak egunero erabiltzen ditut aldudan gaienetan. Suposatzen duzuk ere erabiltzen dituzula, ez? Bai, bat izan azkenean WhatsAppa nik ez dut sare sozial bezala katalogatzen, baina da sare sozial bat dela, eta azkenean egunero WhatsAppa erabiltzen dut, zuk esan duzun bezala azkenean gauza asko ditut egiteko, eta da nire jendearekin kontaktuan egoteko beste era bat, osea, esain pertsonala, baina kontaktuan egoteko erekin. Eta sare sozialak batez ere, munduan gertatzen dena ikusteko pixka bat, bestela argazkiak gutxi gotzen ditut, eta hola. Bale, hartuko dugu beste gai bat, edo... Bale. Euskaraldia? Ados. Euskaraldia adibidez, lehen edizioan, ni inskribatu egon nintzen eta parte hartu nuen, baina, azkenean, negua zen ere, eta orduan neguraldi txarra egiten zuen, eta kalean ibiltzen ginen kaletik, baina zaila zen, jende askok agian berokia jartzen zuen, eta ez zitzaion txapa ikusten, orduan ez zenekien euskaraldian parte hartzen zegoenik edo ez, baina jende asko ere animatu zen horretara, eta beraiekin aukera egon zen hitz egiteko, nik arazo gabe, eta ikusi nuen jende asko interesatua zegoela euskaraldiaren kontuan, eta jende asko nahiz eta ez asko kontrolatu, esaten zizun hitz egin nahi baduzu mantsoago, eta saiatuko nahiz ulertzen, eta ez baldin badut ulertzen zerbait, esango didazu agian nola den itzulpena edo zerbait, zen azkenean interes asko zegoen. Bai, jendea nahi zuen euskaraz hitz egin edo gutxienez ulertu, hori esan nahi du euskarak etorkizuna daukala. Hori da, hemen Nafarroan azkenean euskara gure hizkuntza bada ere, eta nik uste dut bultzatu behar dugula. Gainera, nik uste dut bigarren edizioa izan behar dela udaberri aldera, ez dela neguan, orduan nik uste dut horrekin agian jende gehiago aterako da kalera, orduan jende askok eramango du pina jarrita, eta nik uste dut ere horrek bultzatuko duela jende gehiago animatzera. Gainera, nik oraindik ikusten dut jendea txaparekin, eta hori, eta pozten hori ikustea, hori zen nahi duela,
jarraitasun bat ematen Eta nahi diotela. dutela gian beste edizio bat egotea, zen azkenean ez naiz oroitzen orain dela 2 urte izan zen, edo... Baina uste bai. Bai, orduan nahi dute berriro beste edizio bat atera, ez dakit noiz zehazki, baina nik uste dut nahi zutela atera martxo edo ekainare artlera, baina ez dakit zen aurten edo hurrengo urtean. Hemendiorrin nik uste dut pila bat leku berde dituela, eta Iruñetik oso gertu dagoela, eta falta zaiona, pues niretzako ezer, perfektua da. Bat arrabian nik uste dut denetik daukala, osea gazte asko daude helduak, lekua paregabea da, asko gustatzen zait dauka mendia ondoan, nik uste ez niokela ezer kenduko eta jarriko ez zait ezer bururatzen hori momentu honetan. Bueno, eso ongi. Nahiko iritziantzeko duzu ez, gauza batzuetan? Bai, Bai, hori da. erresa egin zaizu Bai. esan ibiltzea. Bueno, bukatzeko edo amaiera emateko saioari, nik hemen ekarri dizkizuet bi hitz, lehenengoa Bai. borondea dugu. Borondea. Vale, borondea erabiltzen da Zaraitzu ibarrean. Eta 3 aukera emango dizkizuet, bueno, ez dakit, agian badakizu zer esan nahi duen. Ez zoritxarrez ez. Oraindik ez. 3 aukerak dira kopeta, sorbalda edo ipurdia. Borondea. Zer uste duzu esan nahi duela? Bale, argi dago gorputzeko zati bat dela. Bai, zen 3 esan dizkigunak Hori da. dira gorputzari buruz. Borondea. Hori da. Esan duzu kopeta. Sorbalda eta ipurdia. Nik uste dut kopeta Bai, edo nik uste ipurdia dut- dela Nik uste dut kopeta, ez? borobila delako Bai. borondearen ingura, baina kopeta edo ipurdia ez dakit. Ni kopeta esango nuke izan daitekela, bai. Zer diozu Vale, Irune? osea, ez dakit, kopeta edo ipurdia, zergatik esango zenuke kopeta. Eske azkenean boronde ematen du buruko zerbait, ez? Ba, egia, burua, Bai. bale, erosten dizut hori, bai. Ba hori da, oso. Bai, bai. Intuizio ederra Bai. duzu, Intuizio ederra, ez dakit familiaren bate hortik ez duzu. Ez daukagu, ez. Bueno. Ba begira, bigarren hitza, esango dizuet, bigarren hitza ñoto da. Ñoto. Bai, erronkari erabiltzen dute. Ah. Ñoto, ez dakit osongi horrela idatzikote den, esango nuke baietz, ñoto. Orduan, ñoto hitza, bai, Bai. erronkari erabiltzen da, eta 3 aukera emango dizkizuet berriz ere. Lehenengoa da txiki, Bai? bigarrena indartsu, eta 3. potolo. Ze izango da? Ñoto. Ñoto, erronkari. Aha. Txiki, indartsu eta potolo. Txiki, indartsu eta potolo. Ni txiki ez nuke esango dela. Nik Ni agian ez bera, da ere, eh? potolo edo, ez dakit. Indartsu agian. Ñoto, ze ñoto zaren. Baina ez dakit, ez da geratzen oso... Zer perurena ñoto. Oi, ez Ez du dakit, pegatzen asko ez da? Ez dute asko... Ez dakit. Nik egon nuke azkenekoa. Baina ez dakit zergatik. Ñam, Bai. jan, ez dakit. Bai, Ñoto, uste duzu, agian potolo esan nahi duela? Bai? bai. Ba ez, Ez. honetan ez duzu esmatu, esan nahi zuen lehenengoa. Txikia. Txikia. Ñoto, Bai. aha. Hala erabiltzen dute hor, zonaldo horretan, baina izue, bitatik bat asmatu duzu, Bai, erdia, Ez dago, gaizki, aber urrengoa. Gainera, ez dakit oso gustora egon gara guzek entzuten, eta ez dakit, mi esker etorri izanagatik. Zuei. Bale, ba, zuri. Bai, gustora egon zarete? Bai, oso gustora, bai. Primeran, nahi duzuen arte, eta Bale, ba. izan dikote. Mi Mi esker, bueno, Gero arte. agur. Honen bestez, gaurko programari ere amaiera emateko garaia iritsi zaigu. Beraz, gure partetik, eskerrik asko gure bi gonbidatuei eta eskerrik asko ere zuei gurean izateagatik. Besterik gabe, esaerak dioen bezala, gauzak poliki eta ongi egitea komeni delako. Agur, bidea luze eta pausoa labur.